Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, integralaren tipo bat beste batekin aldentzeko ikasiko dugu. Batzutan, urratzailena integratzeko ze mota den jakitea da. Adibidez, bi ariketa hauetan, badirudi parekoak direla, baina desberdinak dira. Hemen, beste bideo batean agertzen den moduan, dauzkagu f ala n bider f'. Hemen daukagu funtzio bat, ber n, ber bi, eta parentesi artean dagoen deribatua da e beriza. F' daukagu. Orduan, zuzenean, jarri behar dugu, parentesi artean funtzioa, ber n gehi bat, iru, zati iru gehika. Listo. Hemen, e beriza ez dago, bere deribatua ez dago. Eta izarekin ezin dugu txertatu, ez da zenbaki bat. Orduan, hemen, beste mota bat egingo dugu. Horretarako, integralak zenbat eta txikiago izan, orduan eta errazagoak izango dira ebazteko. Orduan garatuko dugu nabarmen identitate hau. Hau izango da, e beriza berbi. Gehi, bi aldiz, bi ab. Bi aldiz bat, bidere beriza. Eta amaitzeko bat berbi. Orain, integratzeko gehiketak badaude, banatu alditugu integral simpleek. Orduan, e beriza berbi hori da e berbi isa. Kontuz, ez da isa berbi. Biderkatzen dira berretzaileak. Hemen daukagu bat. Bestea, bi hau kanpoan geratu alda, e beriza. Eta azkenik, bat. Orain, hiru integrala dauzkagu, baina oso simpleak. Hemen, e ber f. E ber f bider f' badaukagu, bere integrala da e ber f. E ber f'ren deribatua e ber f bider f' delako. Orduan, ze falta da bere deribatua izateko? Bi bat, bi izaren deribatua bi delako. Bi hori txertatzeko, konpentsatzeko, erdi bat kokatu behar dugu. Hemen, automatikoki, e beriza. E berizaren deribatua, e beriza delako. Eta bat, etortzen da isa. Isaren deribatua bat delako. Orduan, amaitu dugu. Erdi bat, e berbi isa, gehi ezaztu bi hau, e beriza, gehi isa, gehi ka, beti jarri behar dugun. Eta hau izango da honen deribatua. Desberdinak dira. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.